euskera pixkanaka, bueno, nik uste dut aurrera doala, gehiago, vamos, aurrera pausuak eman dira, baina oraindik asko falta da, eta arlo guztietan nik uste dut bultzada bat eman behar digula, eta guk guren aldaun neurrian atrik konpromiso hori hartua dauka, bere estamentu guztietan, eta bueno, noski orain Oteiko fundazioak ere bultzatzen ditu euskal ekimen asko. Eta horietako bat esan da, oso polita de gaina, gustora egon naiz aurkezpen hau egiten, eta gero partizipatzen ere oso gustora egon nintzen. Eta bueno, nik uste dut atletizalentzako gehien bat oso erakargarria eta polita dela, eta umeentzat gehien bat horretara doa bideratuta. Eta bueno, neak ere lehenbailen ezagutu dezatela, atletiken historia marrazki bizidunez kontatuta, eta gaina botzatak eta jarriak. Gero aurre egin duen bai Kirmen Uribek eta Asier Urmenetak egin duten aportazioa ere bikaina esan da, talentua izugarria daukate, eta nik uste dut oso polita dela ikusteko. Bai, ez umea bakarrik, baita bere aitak ere oso gustora ikusiko dutela. Oso, hori da intentatzen duena transmititzea, eta nik uste dut nire iritsi apalean lortzen dela.